Esan bezala, badia 8 bat hilabete, urritik hona gutxi gora bera, patronatuak eta kirol elkarteek hausnarketa hori zabaldu degula. Gogoratuko zate, 2010ean nola kirol gala ospatu zen Andoainen, horren haritik patronatu eta elkarteak hitz egiten hasi ginen, ekimen horren nondik norakoa, helburu ez eta bar, eta nolabait hor sortutako zalantza batzuen ingurun eta bar sortu da iritzi partekatze batzuk, eta gaur egun eztabaida horien ondorio dena edo aurkezten dugu, ez. Badago helburu bat guztio batzen gaituna, eta hori da nolabait kirola praktikatzeko aukeretan sakondu nahi izatea, eta jarduera fisikoari ahalik eta bide gehien edo emateana, ez. Guretzako elkartasun eta laguntasun baloren transmisioko aukera paregabea dira, kirolaren praktika eta batez ere norberaren osasunean ere premiazko aktibitateak dira, ez. Hoxe izan da nolabait hausnarketa guztian nolabait erabili dugun edo buruan izan dugun premisa nagusia, ez. Hortik abiatuta, eredu herriko eta parte-hartzaile baten oinarrituta, kirol jarduera hori kalera atera nahi izan dugu, herriratu, nolabait ezagutara eman eta batez ere andoaintar guztien gozagarrirako edo jarri, ez. Haur eta gazte, heldu eta azar, emakume da gizon guztientzako begira osatu dugun egitasmo bat izan da, eta helburu guztiak batzen dituguna azken finean izango da kirolastea edo deitu dioguna. Esan behar da, egitaragua antolatzeko, antolaketa honetan, elkarteen konpromisua handia izan dela, eta ikusiko dezute, hainbat jarduera daudenak, elkartek antolatzen dituztenak. Ostiralean, Ainarak epatu duen bezala, kirol merezimenduaren saria emango da, eta ekitaldia egingo dugu Basteroko ekitaldi aretoan, arratsaldeko 8:00.